Bere zateatzen dira eskola bakoitzetik 100 inguru, eta aurten gehiena uste 110 izan diela. Azkenian ja urteak dira eta harremanak asko izaten dira, eta egiten duguna da ja izaten da abenduak bukaera hasiera aldian etorrela ja pixkat hitz egiten hasi. Gero hastegia eta paper batzuk ematen ditugu ikastolan jakiteko noiz hasten gean, eta entzaiu batzuk egiten dira ikastolan eta beste eskoletan eta horrela. 4 entzaiu horrela egiten dira eta gero entzaiu orokor bat egiten dugu hemen, Kalderero eguna eta gero. Eskolan esate gute paper bat betetzeko nahi dunak sartzeko eta amatxok nahi badu laguntzeko. Hiru ensaio eskolan, eta 2. mailako talde bat, 3. mailakok 6. maila arte uste gute gure gelan, eta guk herrikideko sartzen geha. Karrozan ateraie premiok irabazi zituztenak talde horren, eta beste marineratzeko azenak beletako soziadeko. Hemen bukatze du eta soziade hortan bukatze du jaka. Tamborra da.